Venezuelako legeek hauteskunde eguneko aurreko astean inkestak egitea eta zabaltzea debekatzen dute. Eta hortaz, azken txanpan guztiz sartuta, aurreko egunetako datuak berriz ere aztergai izatera itzuli dira. Hugo Chávezek botuen 49% lortuko lukeela dioten inkestak daude, Enrique Caprilesek 51%ko babesa jasoko lukeen bitartean, baina oposizioko liderrak beste datu batzuk ditu esku artean. Yo creo que nosotros podemos ganar por más de 1 millón de votos. Hugo Chávez aliz naiz eta pixka bat kezkatuta dagoela esaten den, lasai ageri da ekitali publikoetan. Pero no, con estos números que tenemos, es absolutamente imposible que la derecha venezolana gane las elecciones. Inkesta guztitan, Capriles Chávezen atzetik edo nahiko gertu kokatzen da, baina beti galtzaile. Analistak ordea datu hauekin eszeptiko xamar ageri dira. Yo no me confiaría demasiado en lo que digan las encuestas en uno u otro sentido en este momento, porque la gente no está diciendo exactamente lo que siente. Adituen hitzetan, venezolarrek orokorrean euren iritzi edo pentsamendu politikoa adieraztea saiestu eta baztertu egiten dute izan hitzaketen ondoriengatik, eta bien bitartean, Chávez eta Caprilesek jendearen botuak mobilizatu nahian jarraitzen dute herri batetik bestera.